Espainiako Kontsumo Ministerioak aurrekaririk gabeko isunak jarri dizke kostu baxuko 5 aire konpainiari besteak beste kabinako ekipajea kobratzeagatik. Guztiraia 180 milioi euroko isuna ezarri die. Baina ikusi dezagun zehatzago zergatik jarri dieten eta zenbat ordaindu beharko duen bakoitzak. Andrea Arrizabalaga. Bai, duela urtebete espedientea iriki zien orain ministerioak, orain ezarri du zigorra eta zifra bat ere jarri du mahai gainean. 169 milioi euro isun erraldoia 6 aire konpainiaren kontra, guztiak low cost, baina bati eragingo dio gehien. Ryanair honek 107 milioi euro baino gehiago ordaindu beharko du, isunaren 160 hain zuzen. Beste 5 konpainiak hauek dira, Vueling 39 milioi, EasyJet 29, Norvegian 1,6 eta Volotea 1,2 milioi euro. Zergatik isun hau, bidaiarien eskubide diren zerbitzuak extra gisa kobratzeagatik. Eskuko ekipajea, haur edo mendekotasuna duten pertsonentzat jarlekua aukeratzea edota ontziratze txartelak inprimatzearen kobratzeagatik. Gure gomendioa erreklamatu, baina ondoren bide judizialak aurrera jarraituko du, izanik aerolinea hauek errekurritu egingo baitute. Kobratzen dizute asiento bat hartzeko, hori gaizki dago. Ez dugu ordainduko, ze ja ordaintzen dugu bidaia.